Gabon pelotazale guztioi Zaldibartik. 36. Olazar txapelketa aurrera doa. Azken laurdenetako 3. jardunaldia jokatuko da gaur. Eta urtero bezala, lauterdian eta binaka izaten dira hemen partiduak. Gaur lauterdian arituko direnak Unai Amiano eta Oier Ibarluzea. Enrique Agirrebeitia, Gabon. Gabon. Unai Amianok 19 urte ditu, Ibarluzeak 17, 2 urteko aldea adin horretan erabakigarria izan daiteke? Bueno, segun zelan datozan batzuk 17 urteaz betxapeldun urtetan dabe, eta bai, euki bai, normalin bai, adinen aldia, bai, Ibarluzeak atzeneko partidu oso onak itu hemen, bai, gerpen do kontradizu honio gogortxu dekolaz, Amionako udan oso partidu onak itu. Bueno, claro, udaken binaka biltzen dit, eta ez da, igula izaten bai, nire utzat apur bat favorito Amiano ikustu. Baina udan ez ezik, udagoienean, udazkenean ere mailari eusten dion. Eta gero binaka, Junen Alberdi eta Gabirondo alde batetik, Oskoz eta Laskoz Nafarren aurka. Zeitxura hartzen diozu partidu horri? Hori partidu bastante igualau ikustu, eta oso irikitze. Zelan datozan ostantzien danako euneko eunien jokatuz gero, partidu oso irikitze. Segun zelan datorren, hori ez daki, zain beste partidu jokatzen dabe, segun ze partidu egiten daben, ze kitxin galtzen dabenak, beste giro batziko. Bueno, ea partidu bikainak ikusten ditugun, eseri gaitezan, berehala lauterdiko partidua hasiko da eta. Unai Amiano Gorriz arituko da. Eta Oier Ibarluzea Urdinez. Sake erabakitzeko txanpona erabiliko du epaileak, ohitura denez. Lehenengo pelotarien aurkezpena. Hemen dijontea sartzen ari da. Ea, zein egokitzen zaion sakea, Gorria. Zuri peluti begiztetuk ideuzela probau ari eta dago zeinetara. Bai. Esku behotzen da bizela proba egin jedeko txuki. Unai Amiano, txeduzue. Irunekoa da. 19 urte egin berriak, orain hilabete pasatxo, urriaren 21, metro bat eta 82 zentimetro 80 kilo. Eta Oier Ibarluzea 2 urte gazteagoa da, 17 urte, metro bat eta 84 zentimetro 80 kilo. Urretxukoa esan bezala. Eta Irundarra beste urretxukoa. Luze jokatzen ari dira. Eskerrez bi hormatara ezin hobeto Unai Amianok. Bai, tantu apur bat aguntetan handi bat bestie eukeri hartu da nien Amianok oso ondo normabitu. Holan jozko tantu itia, normala da. Hobeto iterik ez dago. Hortzedoa. Unai Amiano sake egitera, bigarren sakea. Eta gora, sake zitala zen. Aztertu egin zaio. Bai, sake ona izan da. Bueno, ona etatzaile egin dago. Eruteko ez da izan erreza. Ez hoxe. Multzek antzien gora, multze itzat gora egin. Beste sake bat, oraingo motzagoa Ibarluzeak erantzun. Aide sartu behar izan du Amianok zabalera eta
Ibarluzeak ezin eskumaz pelota hori eraman, 3 eta utz. Amian ikusten da, abiadurak ezamutu zala peloti. Da, entrego ere jotzat horretara zaila irabazti. Honino buruz burukuena buelta hundize gartzaitu, kanto biten ikusi da, baten abiaduri eta bestiena ez dirurak. Bizik eskertiz egan da, eskumera jo ezkero. Bueno, sake alde eukiteak ere garrantzia dauka. Dominatzen jartzeko, eta orain arte hori egin du. Sake onak egin, tantu bat ere lortu du lehenengo jokaldi horrekin, eta gero, kasu honetan esate baterako, berehala errematea, Ezkerreide Zabalera, eta Urretxu Harrak ezin eraman. Join hartin amian, ebitxako kokau defensan ibilteri bebape, danak... Hori da kontua ba? Eskure etorte zizakoz, bata defensan batera eta bestera eta besti geldi hori alditzela da. Sake laburra, baina Zitala ondo eraman du Ibarluzeak moztu eta horma ingurutik ezin jaso Ibarluzeak. Baina arte, pelotaka da gutxirekin 5 tanto lortu ditu irundarrak. Da oso ondo moztutu inbe, lehenengo Ezkerra Zabaleruz de eskumia zezulora, txapaganin justo jota ondo moztuta. Besti heldu ina, baina ezin erun. 5 eta utz. Bizkordoa. Hortxe ari zarete ikusten. Sakeari Ibarluzeak eman dion erantzuna, eta gero hor baztertu egin zaio, eta ezin jaso. Beste sake bat egitera doa Amiano, hau luze, baina barruan izan da. Ezkerreidez berriro Irungoa. Beste Ezkerreide bat. Hirugarrena jarraian, baina oraingo honetan berak uste baino gehiago sartu zaio Ormarantz eta kontrakantxara bota du. Lehenengo tantua Ibarluzea. Bai, oindunen Lartxo Zabaldu eta bestien dago tantu da. Oine sakiaz bera, dongi iranazten da nien, abertzelan egitzen da ben. Pelota aukeratzen dabil Urretxuko mutila. Probatzeko eman dio bere aurkariari. Eta aurreneko sake aterako du Oier Ibarluzeak. Horda sakea. Ona, sake Bai, bai. Eta erantzunak gora. Bai, erantzuna eurri nitzizik jaren gora eta gorai. Sake gona izena, Bai, bai. Luzea eta Orman jauzi eginda. Bai, Orman intera. Peloti hobi da esazoin Ezkerreko Orman. Bueno, a ver, tanto batzuk edo tomin deitu Ibarluzea eta bardin joa purra horrenta partida. Sake luzea hau ere, Ezkerrez erantzun Amianok, orain ere Ezkerra erabili du, berak uste baino motzago gelditu delako pelota hori. Luze, Ibarluzeak, Ezkerrarekin biak jotake, eta gora Amianok. Hau beste itxura bat hartzen ari da. Bai, zelako aldi dan, oinduen Ibarluzea onda geldi ero leku daten, peloti moten, da besti errekadizta batera eta bestera. Da hor alditzela hoten da. Horretan zer ikusi handia dako sakeak. Bai, lehenengo pelota zu ondo, eta aprobetxe bezkero. Beti zer ikusi zeten dize. Ibarluzeak Zabalerantz, Ezkerrez atzera, Amianok aidez eraman,
Ibarluzeak Zabalera berriro. Damiano. Ibarluzea. Orain peloteatzen ari dira. Lehenengo tantoak pelotakada gutxikoak izan dira, baina hau bintzat. Polita eta oso ondo amaitutakoa. Bai, oso ondo, horma biztako ez da, larrei barriz gau, Amiano engaino bintzaz, Amiano zulo dutzen jau, eskerretik eskerra luzea, joditzala pentsa dut, eta engaino bintzat errestantua. Lete bost. Bai. Lehenengotako itxurek izteko partiduk. Ez. Horreitik aipatu dugu, sakea Ibarluzeak hartzen duenean gauzak aldatu daitezkela, eta oraingoz hori gertatzen ari da. Sake horri arazorik gabe erantzun dio Amianok. Esker gantxo dotorea, txokoan utzi Ibarluzeak, Zabalerantz Amianok, eskerra idez, eskerrez nola edo ala, eta bi hormetara Amianok ezin hobeto, tanto aparta egin du Amianok. Bai, eurreko tanto dominio dute buena bakarrik indabenien Ibarluzeak, horretik dut ondo aprotxo. Da ondo joan je, kugadi ondo je, orman zekon oso ondo. Hor, hitza oparitxe, eta gara. Bai. Buruz horren opari bat inezkero, gero besti etxek txarto horrematetan espadau, zarretzen tantu gartzen. 6-4. Amianok aterako du. Ondo erantzun dio Ibarluzeak, eskerra ide bikaina, sake errematea, horixe da. Bai, sake erremateen Amianok oso ondo aprobetxatzen du. Da ondo urten, ondo urtetak ondo inbida, oso ondo egiten. 7-4. Sake esker hormarantz, ezen bate erreza, baina bikain jaso du Ibarluzeak. Berriro Ibarluzea, aukerako pelota dauka Amianok, ez dio gauza handirik egin, eta orain bera larri. Baina sotamano zeraman egin du. Ibarluzea, Amiano. Ibarluzeak Zabalera. Preso harrapatu du. Bai, esker hormaren inguruan eta... Preso eta apuruan negatu du bitxe batera. Baina ondo ametu du azkenien Ibarluzeak. Bosgarren tantoa Urdinez ari den pilotariaren zat. Eskerti bitxeteko bastante partidu nahi nabiz, Bai, biak dira eskertiak. Bizek eskerti bitxeteko. Ibarluzeak orain bere burua saldu du. Zabalerantz Ibarluzeak eta bolea matxete antzera jo du eta Zabalerantz atera zaio, ez dut uste bere asmo hori izanik. Ni pento zulora joti jundala, apur bat eskerreko horma martxa dutza eta horma bizitan unei Amiano zulo duzunda, nagero buelta hartze bastirik ez. Partidu parekatua behintzat oraingoz. 5 eta utz. Amiano aurreratu denean ematen zuen zela kolorik izango, baina gauzak parekatu ditu Ibarluzeak. Sakik zela galdi egiten da. Bai. Sake oso luzea, ona. Eta Ibarluzeak, aidez, eskerra aidez, Zabalera. Oso ondo errematau, Ibarluzeak. Bai. Partidu oso barrintzu da momentuz bintzet.
Bai, Oier Ibarluzeak berdinketa lortu du. Hortxe, ezkerra idea. Orain kantxa erdira egindako sakea, batzutan horiek txarrak izaten dira, ies egin dio pelota horrek, baina txapa gainera joan zaio Amian hori, eta gero sekulako utza Bai, Ibarluzeak. ez dut zaikutu behin pelotik, erikutu gotza bat zamar puntiaz bakar. Bai. Jauzi behin ja Amian on pelotik, eta gero txapi jota be, edo txapaganin jota be, berutzen jaute. Bai, hortxe ikusiko dugu berriro. Bai. Eskumaz txapa gainera osta, eta gero berez ere jagi txarra egin dio hor, eta ustekabean harrapatu du Ibarluzea. Sakezitala eraman du Urretxuarrak. Berriro Zabalera. Bueno, eskertiak izateko eskumaz ez dira gaizki moldatzen, Ez defensatxu, gara eskumiaz, Eskerrez nola edo ala Urretxuarra, baina gero ustekabean harrapatu du, eta gainera pelota hori gogor astindu du Amianok. Ibarluzea berak aurrerako pelotan injerraz moztu bai hanketa berta itza Amian, jan aprobotxo du bestiek dominitan jartera. Da ero urrungo pelota zuen, tanto. 9:07. Holan zaila, Zabala duzpezu bat ingela bankari eta bestara bala bultetia. Bederatzi eta zazpi. Unai Amiano aurretik. Unai Amianok ere hainbat pelota elkarte edo pelota eskolatan ibilitako mutila da, Unai Amiano, Irunian hasi, beran jarraitu, Añorgan, Tolosan, Ibarluzea, erdi utz egin du hor, berriro Zumarragakoa, Amiano, Ibarluzea, ez du asmatu Amianok, baina utza handiago egin du Ibarluzea pelota hori gainera etorri zaiolako. Claro, hori pelotik gana etorri zako atropello egin jo, hori profesionalak eta bastante ondo defenditzen dior. Bote lasterrin hartute jotoko afezinak eta bainoko igerten da. Hori joku profesionaletan ikusten da erreza da modu, hori ez da inerrezaikia. Bote lasterrin eiz esartzea harrapetan da benin. Amiano sakea egitera. Oso luzeegi. Baina hau ez da profesionaletan dan moduan. Ez. Hemen beste aukera bat dauka. Profesionaletan, tantoa urdinarentzat izango zen. Ase esker gantxoa joduen Amianok. Txapela kentzeko modukoa. Bai, oso ondo markeute tanto, oso tanto da, Ikusteko moloko tanto. Hola arrizketu ondurten ezkero, buruz ez binakabe, tanto izateko moloko izan da. Bai horixe. Jogeto. Hobeto egiterik ez dago. Amianoren sakea. Eta Ibarluzearen erantzuna. Berriro beste eskerraide bat, iritsi egin da Urretxuarra, baina horra heltzerik ez dauka. Bai, ez zuen ematen, baina bai. Hau ere ez da asko sobea, eta hori ezin jaso. Hala ere, aurreko pelota eramateak badu meritua. Bai, eraman da, hau niztiepeak eurrungo bultan be. Bai, baina Zabaletik eskerreko hormaraino joan behar izan du, eta bai. hanka oso askarra dituela erakutsi du.
12-7. Hasieran bezala, bostantoko aldearekin, Amiano. Larri Ibarluzea baina ondo, eskuma txapa gainean, suerte pizka batekin. Bai, bastante. Eso zen que se txapido, bai, ikusa berda ondata ez dugu onda, etzan izango. Ez. Inoko ez da protesta egin bai, goiti bera, ez zen gen txapada, bai, ala, bai, ez da junitxu dira. Ez. Zaratarik ez du egin. Hortxe duzu berriro. Behartuta jo du eta txapa gainera atera zaio. Bera ere berdin joan ziteken. Zortzi eta 12. Eskerraidez, Zabalera, eskumaz ondo erantzu. Matxetez, eskerrez. Ibarluzea, haze, tanto. Horrelako pelotaka da ikusita, Sebastián González datorkit gogora. Ba, ito zenako eskerre bolea goiti bera hartute Zabalera. Jakak ere egiten ditu horrelakoak. Bai, jakape bai, Gonzálezek gehiago nino, ba, jakapo bai ondo. Bederatzigarren tantoa ikusi duzuen hori Ibarluzearentzat, 9 eta 12. Kantxa erdi-erdira sakea Zabalerantz. Amianok, arriba Amiano, eskuinez boleaz Ibarluzea, eraman orain eskerrez, eta hori ez dago jasotzerik. Goiti bera eskerrarekin jotako olea hori abiadura handian atera da. Bai. Amianok ondo hartzen da nien emon itxutza pelotie. Joingo tantun be, Ibarluzea bat entrega egin jau, ez dago ondo harrapoto hori entrega egin jau, gero baten entrega euskero gero urrunguna kriston hartu behar. Erdira atera du Amiano, eskumaz atzera, Luzea, eta haze esker gantxoa, Amiano. Tantu geharra egiten da bize, Bai. Tantu ikusgarria. Ikusgarria. Ondino barrez partidu ez da erabakitea. Horra purra bakatzen bada bat, besti eurrea doia. Oraindik edozein gauza gertatu daiteke. Alde polita dauka. Bai, Amianok alde politeko eta gero golpi ebe, velozidadi ebe, hobi ikusteako. Ibiltzen da, Ibarluzea da gehiago. Ibarluzea gaineketan da Amiano pino gehiago egiten dugu, beste bentaja batzuk. Ibarluzeak ere iaz ez zuen suerte handirik izan. Asperekin entrenatzen hasi, eta berehala eskumuturra apurtu zuen 2022ko azaroaren 3an hain zuzen. Era bat sendatuta dago, baina hori kolpe latza da edozein kirolarirentzat eta pilotari batentzat gehiago oraindik. 2 hormetara zoragarri Amianok 15. tantoa. Eta orain arte izan duen alderik handiena. Horrek kantxin erdin gurun eskerra sartzen da nien, ez da zeintzen, errezazak. Bardin barra joten du Urmabizek, zein zuloa luze. Hori da noi kubritzeko asko bile bida. Ero igerriko gortuko zein bidaben. Hori. 15 eta 9.
laburra orain honetan, Amianok Zabalena nahiko egin du hori eramatearekin Ibarluzeak, baina gero oso ondo ebakitu Ormarantz, 16. Badirudi partidua aportu duela. Apur bat junda. Aio niño, ondino akaso, baina ikusi behiten da, mian golpe gehiagaz da erreza dominetan da dela. Luzeegia hau ere. Berriro ateratzeko modua izango du. Ez da behitze, sake asko, bastante da bizpasa egin nahi. Txapelketa duzun besta pasa askoin, haitik ez da dupintzen falta zuk, ez da hainbeste denpora galtzen hor. Oina zizko tanto guztizetan bata pasa eta besti ez da zera gordun guzetik dena da. Sake baneka bat haitik, bilurkitxeua saketi hona da. Sakez lortu du 17. Unai Amianok eta kontuak oker espa daude, 2. da Irundarrarentzat. 17-9. Eraman orain honetan Ibarluzeak, eskerraidea, hori bizi zikoan. Apur bat nekatute, desmoaldi zelte ikusten da Ibarluzean. Amiano oso ondo jokatzen ari da, Bai, Amiano oso ondo jokatzen. Saka du ondo, eta erremata du ondo. Zema tanto galdu du, erremata ditan da, ize bapez. Ez. Sakea luzea, baina marraren barruan. Eta ase errematea. Nahiko egindu hori eramatearekin. Ibarluzeak berriro iritsi eginda, eta berak ere pelota zabalera bota, eta hor errezena utz egin du. Meritu handiko pelotak eraman da gero. Bai, horratzera luzetu galo apur bat, beren tantu zan, baina, klaro. Utz egin du. Transportia, klaro, zaten dana. Bulta asko injeta gero da, harrapu da nien ezin ez herri. Dago, rapur bat zuzen jo balau, tantu zan, baina. Ez dakit, zer egin nahi izan duen, baina. Kantzetu. Zabalerantz ezin hobeto erantzunare paregabea izan da. Bai. Horrein 2 hormetara, bera dagoen lekura, beste 2 hormetako bat, eta hor... Politxo hori bero. Ez zeukan lekurik. Bera zegoen zabalaldean. Bai, bera izerrizin onduen. Zulora bata balau, bueno, eurrin egon da, bai, bertati bertara ikia. Bai. Oso gatsa. Partidu asistu bizian doa, ordu erdi baino lehenago bukatuko da martxa honetan. Bai, tantu honak inja, Utzazko inbareko partidu da. Bai. Sakeari erantzun hona eman dio Ibarluzeak. Boleaz. Amiano 2 hormetara orain, Ibarluzeak txokoan utzi, eraman Amianok atzera. Amianok ez dut alarri baina bikain, eta txokoan ezin hobeto utzi du pelota hori Ibarluzeak. 10. tantoa Urretxukoarentzat. Genti bestimudu hori tantu du, zelako txaluk eta zelako tantu hona izen bina, bizen partetik. Ointxe Ibarluzea garnaza apur bat hartut beste tantu batzuk egituen. Partidutatik agatsa. 10-20, alde handia da. Unai Amianok Antiguoko txapelketa 2022an eta 2023an irabazi du Belokirekin eta Antxon Apesetxearekin.
Diario Basko ere irabazi zuen iaz Loza Errioxarrarekin, Miguel Soroa ere bai, Peñalberrekin, eta Bergarako txapelketa Arkaitz Gabirondorekin. Lauterdian ostera, ez du txapelik. Finala bai jokatu zuen Bergaran, eta Zumarragan ere bai. Baina Eki Irribarriaren aurka galdu zuen Zumarragak. Txokoan utzi du orain, bere burua salduz, Ibarluzeak, hau ederra, bikaina, eskerraide zoragarria, oso ondo neurtuta, 11. tantua, Oier Ibarluzearentzat, hortxe duzu. Oier Ibarluzeak Aitona eta Anaia ere pelotan bilitakoak ditu, eta horregaitik hasi zen bera, pelotan aurten Grauni izeneko txapelketa irabazi du buruz buru, Sánchez Nafarra menderatuta, eta Gipuzkoako txapeldunen izan da Binaka Egoi Telleriarekin. Lauterdiko jokoa nahiago du, berak aitortu digunez, Binakakoa baino. Ibarluzeak Ezker Hormarantz oso ondo zabaldu du Amianok, orain eskuin boleaz Irungoa, Ibarluzea, Amianos, Sotamanos erantzun dio Ibarluzeak ere, atzeratu Amianok, tanto gogorra jokatzen ari dira, eta hori txapela kentzeko modukoa da. Zein ondo moztu duen zabalera Amianok, 21. tantua. Tantu oso gogorrain, arnazi ondo bete eta toperak antzaute eta zelako amaieri emotzen tantu. Partiduko tantu izan dela esango nuke. Ez da batzuk behitu hona, baina. Polit asko egon dira, Zorionez. Baina oinguen bastante lan egin eta bizek eta atzenin ondo amitu. Azken sakea izan daiteke Amianoren aldetik. Luze atera du eta ezin eraman Ibarluzeak. Beraz, 3. tantua sakearen bidez Unai Amianorentzat eta 22-11. Azkenean erdia bakarrik egin ditu Oier Ibarluzeak eta berarekin hitz egin ahal izango dugu, berehala. Oier, zorionak. Bueno, nahi, eskerrik asko. Bueno, hasieratik hartu duzu aurrea markagailuan, eta azkenen arte eutsi egin diozu, eutsi eta hunditu gainera aldea. Bai, hasieran lehenengo bostantok ondo hasi naiz, gero behar restatzen eta hobeto hasia, eta jokune bota ez dut guztiz asmatu, eta behar faia guztik aprobetxatu ditu, eta gero ja bigarren parte hobeto, praktiko. Non egon da gakoa zure ustez? Nik uste sakea eta gero hor, sakea zunak ondo segatu ezkeo, gehoian ez bazan sake remate o lo que sea, ja, dominatzen jartzen zera, eta sake nik uste, diferentzia. Ibarluzearen gandik itxaroten zenuen eman du, ala gutxiago? Bai, banekin nahiz eta gazteo izan indarra sobran dula gure kontra ibiltzeko, eta gainare asko borrokatzen partiun, eta gainare urtez urte bastante hobetzen, eta aurkari gorra beti. Bueno, azken laurdenetako kanporaketa pasatu duzu, orain? Zer, urrengoan nor daukasun aurkari edo akizu? Ez, haindik ez da, bino bai, behintzat pozik idazita lehenengo partida gaina peligrosa izatea da, bino guztua. Lauterdian, udan ondo ibili zara, bueno, Lauterdian eta bestela ere bai, udan ondo ibili zara, sasoi puntu horri eusten ari zara? Bai, udaramo, Lauterdi ez, bino txapelketa generalen denak nahiko txun juntzia naizta baten bat ola pixkatzeatu, bino generalen guztua, bai, udara nahiko nahi nun, eta oain pixkatorrei eusten, ager. Eta orain, urrengo egunetan, zer? Oain libreakat, aste hauetan, urrengo semifinala, urrengo fasea hemen, eta momentu zoi.
Bueno, ba ospatu, gozatu, eta ea aurrengo baten hemen ikusten zaitugun. Bale, eskerrik asko. Unairen hitzak, Unai Amianoren hitzak entzun dituzue, eta berehala, binakako partidua hasi baino lehen, beste neurketa baten laburpena ikusi ahal izango duzue, baina binaka zeintzuk arituko diren kontatuko dizuegu. Julen Alberdi eta Gabirondo alde batetik, Gipuzkoarrak, Oskoz eta Laskoz bestetik. Horixe, gaur binakakoa. Eta hauek eskuak berotzen dituzten bitartean, iazko lauterdiko finalaren laburpena eskainiko dizuegu. Zubizarreta bigarrena eta Aristegi aritu ziren. Irudi horiekin utziko zaituztegu eta berehala itzuliko gara binakako partiduarekin. Elastiko gorriz, nafar bat, Aristegi, Lekaroztarra, eta Herriko Urdinarekin berriz, Gipuzkoar bat, Beñat Zubizarreta, Ataundarra, badituela honek ere, besteak beste. 4 eta 2, Aristegi aurretik. Baleko izan da sakea. Zubizarreta. Aristegi. Nafarrak, txokoera nahi zuen, baina ezkerro horma ikutu dio, pelota erdi aldera etorri zaio, dejada zabalean, harrapatu Beñatek, gainean da bolea, Zubizarreta erasoan, eraman hori ere botela ester, txokoan utzitakoa oso ondo, efektu eta guzti. Hori, ia, harrapatu zuen. Ia, da, oso ondo jokatuko tantu, holan tanto asko zile segi zenin, hor jokatu holan da, atza arnazi hartut urrungo tanto gelditu ari segitzea, hori palo onditze da. Ia, zainen ondo utzi duen, horma aldera hartutako efektuarekin ezinezko. Aristegi. Eutsi sakeari, Zubizarretak. Ipareta azkarra, efektuarekin, tanto. Harto, horma bizok eukeri harrapetzanin ondo jota da besti harrapa bineu, ez da galtzetek lortu, harrapa bineu lehenengo batin. Erasoko lehen biziko aukera noiz etorriko zain egoten da, bete-betean, tantoaren bila joateko. 12 eta 8. Bolaraka egiten ari dira azken aldian tantoak. 4 batek, 3 besteak, beste 3 oraingoz Aristegik. Luze indartsu. Eraman Zubizarretak, Aristegi, Zabalera, hau ere mandadoa. Ezkerrez. Ondo Zubizarreta engainatu egin du posturarekin eta aukera orain berak izango du ezkerrez bukatzeko, bai bukatu ere. Zeran, amaitu dauen, eukeri harrapu dauen eta amaitu behi oso ondo, Binaka betantu izateko moduko ezker gantxu. Defentsan ondo aritu da Beñat. Sake ona. Erresto ere bai. Oso ona gantxoa. Txapiek sentimetro asko ez da dukia, milimetro egitzi. 3. berdinketa, 2. zenbakian egin dute lehen da biziko aldiz topo. 2. sakea, Aristegik, hau ere indar askorik gabea, Zubizarreta. Aiteren bila, Nafarra, ona, ezker gantxoa. Beste aukera bat orain belota barrura sartzeko, hori egiten saiatu da, batetik bestera dabil Zubizarreta, ona gantxoa, hau ere eraman, bukatzeko aukera paregabea eraman, eta tanto gainera.
eraman eta tanto suerte apur batez, baina merito handia dauka, pelota zaila asko eraman baititu ata ondarrak. Bai, suerti, bai, tantu zaila inde, hori tantu, izan ezan zertzen, esala golatu ina, jenti txalu joten. Batetik bestera ibili du, bi gantxo on sartu ditu Aristegik, pelota zaila askoak eraman ditu Zubizarretak. Oso gertu daukala, egiteko modua ikusiko du, baina bai, gertatzen da, buruz buru batipat. Zazpi tanto jarraian, egitea ez da erraza izaten, baina ezinezkoa ere ez. Eta tarteka gertatzen dira horrelakoak. Aita ondoan duela, bainat Zubizarreta. Atzetik izan da markagailuan, 12-8, hau tantoz, baina geroztik ona, aurkariak 3 tanto, baino ez dizkio egin, beraz partziala. Bere aldekoa da oso. Amalau eta amarra, amaika erosatzen dira. 14. Barkatu, 14 eta 11, bai. Amalau eta amaika. Bai. Baina amabos gogota bat. 11 eta bateko partziala. Txaloak, bainat Zubizarretaren zat eta Oier Aristegiren zat. Matondarrak azken sake atera du. Eraman Aristegik. Gantxoa Beñatek. Jokoan utzi orain. Eta ezin harrapatu. Iritsi bai, baina ezin txapagainera pilota hori jaso. Erakustaldi handia eginda. Lortu du lauterdiko txapela Beñat Zubizarretak. Anaiak 2015an irabazi zuen hemen. Eta 7 urte. Geroago, Beñat Anaia gazteak. Bai, onda oso ondo, eta ganera ikusten da oso ondo da bilera, eta datorren urtien binaka jarrik hau. Binaka pareja gogortzu gutu, eta binaka txapela lortzen da datorren urtien.
Berriro ere hemen gaude, Olazar pelotalekuan, Zaldibarren lauterdiko partiduan, Unai Amianoko eta 2 eta 11 irabazi dio Oier Ibarluzeari, eta orain binakakoa ikusiko dugu berehala. Gipuzkoar eta Nafarren arteko norgehiagoka, Alberdi eta Gabirondo alde batetik, Oskoz eta Laskoz bestetik. Horti duzue, Joel Laskoz, Etiopian jaioa, 6 urterekin iritsi zen Urtasun herrira, Nafarroara. Bere anaia Zarragoarekin hasi zen pilotan eta hortxe dabil. Orain urte batzuk Baikoko pilotariekin entrenatzen ibili zen, pilotariekin eta teknikoekin. Gaur egun ez dabil. Epailea zain eta pilotariak eskua berotzen. Beste zer baino lehen, gogoratu behar dizuegu, normalean Zaldibarko Olazar txapelketako partiduak ostegun gauetan jokatzen direla 9:30 aurrera, baina datorren astean, eguaztenean, asteazkenean izango direla, 29an, 8:30. Gineli, eguneko 50 urdin, eguneko 50 gorri. Bueno, Oseak apostu ikusiko dugu. Kineletan ez dago alderik. Eguneko 50 bikote bakoitzaren zat. Ikusiko dugu, hemen bildu dago pelotazaleek, pelotaz asko dakiten ala ez. Sakea urdinentzat. Lazkozek hemen bertan lehenengo sogatzen da uste dut. Uste dut kasi seguru. Oin inguruen, hemen dagoen jentiek inguruen hainbat bider ikusten ez. Aga, fontoi eta juten danak. Baina berta bakarri datorrenak eta ez, baina Zestoan, Antiguon, Mailabizen, partidu ikuste juenak, ikusi da. Aurten federazioen arteko txapelketako finalera iritsi da Laskoz, Beña eta Pesetxearekin batera. Baina galdu egin zuten final hori Fernandez eta Loza Errioxarren aurka. Arkaiz Gabirundu duzu hau. Segan ere ebilitako mutila da, eta abizen horrekin ez da harritzekoa. Ez, aite bintzat, aite bintzezan da. Aita ez. Aite ez, Sabi, Lehen guzua. Lehen guzua. Hori esan dit. Julen Gabirondo lehen guzua duela, gazteluko mutilonek. Eta Segan apur bat ibili zela, baina 3 bat urte edo bada utzi zuela. Javier Oskoz hor beroketak egiten. Eta bere atzelaria, lehen aurkeztu dizuegun Joel Laskoz. Beren aterako du lehenengo sakea Oskozek. Lantzeko pelotariak.
Gabirondoren erantzuna. Zaio ondo etorri pelota hori eskerrei desartzeko eta atzelariari ustea erabaki du. Orain, lautik sartu da aurrelari nafarra. Gabirondoren pelotaka da autorea. Ordoa berriro Gazteluko atzelaria. Sotamano sartu da Oskoz eta utz egin du. Bai, Sotamano leter larenetiko lan apur bat dezitzino gitzu sartu zik ez da errezagoen nahi. Eskutik jauzin jago pelotia. Eta lehenengo tantu honetan, Gabirondo pelota ondo lusatzen ari da. Bai, Gabirondo aukerak epaukitu, ondo luzatzen da pelota. Ordo Alberdiren sakea, luzea, bederatzi terditik eraman Laskozek. Hortxe atzera berriro, laprast egin du. Bai, jauzik jaltzetako eta aztize danak ikero Eta heldu egin da pelota hori. Gero Alberdik ez du aprobetxatu, orain Gabirondo katzera. Ase tantoa egin duen Alberdik. Bai, ondo. Aurrelaririk onenak sinatzeko modukoa. Pelota zokitzi jo da, bat ona bintzet. Julen Alberdi, zizur gildarra. Hortzi duzu berriro. Hiru kuadrotik, Hiru kuadrotiko gana, afezina dutan da, holan ondo mosteko jente gitxio den da. Txapa gainean, zoragarri. Bi eta utz. Sake erdi-erdira orain. Eta gora joan zaio Laskozi. Sake segindakoa. Esku, apur bat bilurretan modun edo, apur bat kasu inez hartu dut eta azteit bat bilurrean beti gora. Berak jausti bino bada garakora botatik, bai, tamaino batera botak eran behar. Hoxe. Hiru eta utz. Alberdiren sakea. Sotamanos erantzun dio Oskozek. Txokoan aidez, Oskozek eraman. Alberdik keinua, ase pilotaka da jo duen. Eta erantzuna ere, bikaina, zazpitik Sotamanos. Alberdi, bi hormetara, motz samar. Alberdik atzera, pelotak. Zitala da benetan, eta jaso Laskozek. Zabalerantz mostu Alberdik. Orain txapagainekoa. Gabirondok eskerka da bikaina. Aidez erantzun dio Laskozek. Haze tantoa jokatzen ari diran. Bai, holan domina eta tantukin ezin izetik ez da ona, partidu azteko. Ez, baina... Domina uzitzi txarra da, baina... Gorria dominatzen ari dira, baina defensan oso ondo urdinak. Laskoz. Gabirondo katzera. Alberdi, orain honetan txapapera. Lehen ondo jode, bai oinguen hobetu dukidamena, galdu. Baina, bueno, tantu gogorra, Bai, tantoak beste amaiera bat merezi zuen. Bat eta hiru. Beste pelota bat nahi dute urdinek, eta urdinen botileroa epailearekin eztabaidan. Bai, gurizeten dut tantu guztiz da urdetik berbaiten da zerien da. Hau dizegi pintzen dau, lau deskantzu dauzela bako txaminituk. Claro.
hori holan ezileg itxi. Zatzanengo partidun behi bene denpora mordoa. Genti protestetan da zerien, da tanto guztizetan partidu gatute, ernazia hartute zertzeko hori ezileg itxi. Gabirondok ondo erantzun dio sakeari, eskerrai de bikaina, eraman osta Oskozek, eskerkada zoragarria. Gabirondok, Alberdi, txapara Oskozek, lau horren tantoa gorrientzat. Gorrizekin jertzua ikusten dira. Defensan oso ondo urdinepe, Baina, Gabirondok gehien dominitan dutantua. Jonel Alberdik aterako du, 22 urte ditu, Zizurkildarra da, hortxe, sake, luzea, baina barruan, eta, Erto, motza, eskerko hormi jota honinago frontizin gora. Laskozek, indara sobera dauka, itxura baten, kilo askorik ez, Kilo, 30 kilo, alturia. busti eta burua gehiago behar bada, baina, bestela, 30 kilo, berarekin hitz egin dut, eta horixe, metro bat 38 zentimetro eta 30 kilo. Bai, 10 kilo gehiago dugu zoa. Oin eskume da zaketan, zizako Alberdi, ez dita. Bi hormetara txokoan harrapatuta zeukan Oskoz eta zurri bili da hor Zizurkildarra bi hormetara pelota hori botatzeko. 6. tantoa. Eskerrak. Azerre lantzeko aurrelaria. Nobeko kulpia. Ez hori bere aurkariaren meritua izan da. Eskerrak. Finazia rimikako alfombrak azintu pin batuta koltsoi jotzela, ostantzien azintu joa lotxarra izan zen. Hoxe bai. Gaur ere, jendeak polito erantzun du. Bai. Astegun buruzuri baten lehen esatezan modune, gabeko behatzi txerrez da entorteko nahikua. Eta neguan, orain negua ez da, ofizialki, baina Beñazaroaren 23 eskero negua heldu dela esan daiteke, naiz eta orain egun batzuk iaia udagiroa izan San Martin buelta horretan. Hainbat kritik eukio, berandu ipintxe jule partidu eta partidu garin epine bida, edan engustu egite egizteu. Beurten da jentia zera. Eta ohitura hori hemen da gainera, ostegunetan gaueko 9:30. Bai. Da urten da jentia azira, pintxopotien jeran dizuzen ona. Bueno, hartzaldi pa ez dago zerrona. Sortzi ditati behar ez da pintxopoto eta gero zonto da. Tabernariak eta saldua pelota elkartekoak dena posik. Dena posik. Laskoz eta esker gantxo aparta jo du. Lehen ere beste bat antzerako egin du. Bi oso onak, 3. erregal jo, bi tanto taba galdu ez da medida txarra. Ez. Esker gantxo zoragarria. Zazpi eta bat.
Laskozek ondo erantzun dio, doi, baina barruan izan da pelotakada hori. Alberdik bere atzelariari laga dio. Seizurkildarraren entzat lana. Laskozek esker ormarantz eta Edite Gabriel, gomoleko bai. peloti izen da, baina ez da ondoa sartu. Ez da eskun ondo sartu. ez utz egin du Gabirondok. Hortzi duzu. Ez da ondo jarri pelota horretara. Bueno, gazti bebari honi eta holako hankasartu batzuk itxibe normala da. 19 urte ditu Arkaiz Gabirondok. Metro bat eta 90 zentimetro. 92 kilo. Gorputz bikaina dauka. Aidez erantzun dio sakeari Julen Alberdik. Laskozek atzera. Gabirondok ondo. Berriro ere bikain. Atzelari gipuzkoarra. Eskerrez zein eskumaz. Ondo. Mostu Alberdik. Laskozek. Jaso eta Gabirondo larri. Orain Sotamanos. Eta ez nola nahi. Atzera, pelotakada ederra hau ere. Oskoz, Alberdik keinu egin, Gabirondok bien tartera, eta Laskozek utz. Sortzik ebi, bastante errezen, egon minio partidu ez du gozalapen dana, baina, bueno, ino partidu luzi da, Bai, hendik asko gelditzen da, baina Oino partidu asko gelditzen da. baina ez dakit, apustuak Bai, dituztenak gaur nola ibili behar duten. Batez urdinen alde apustu egin dutenak. Hende €100 gineli irabazten da honek. Ez dago gaizki. Guk ez dugu jokatu, Guk ez dugu kinelarekin. Sotamanos, jaso du sake hori Laskozek eta gero eskerraidea ez zaio Alberdiri berak nahi bezala atera, Ez, baina ustekabean harrapatu du eta kontrapausoan Oskoz. Hartzi duzu, jokaldia berriro. Zabaleran zabiatu da Oskoz. Eta pelota hori bere guzti baino gutxiago zabaldu du Alberdik. Orain ere bere burua saldu Alberdik. baina, bueno, ez ondo defendi dut. Bai. Laskozpelotaka da dotorea benetan. Laskozek ondo, itxuro honi jokatzen. Bai. Oskozek ez du ondoio pelota hori, baina atzeratu. Gabirondo. Aztertu egin zaio pelota, baina ondo jaso du Gazteluko atzelariak. Julen Alberdi. Gabirondo eskerrez. Ordoa. Beste pelotaka eder bat. Pelota hori ez da ondo atera.
Eta pelota amarretik ezin eraman Laskozek, hortxe iruditan duzuen mutilak, baina hor meritua, pelota toki horretan ipini duenarena izan da. Bai, horretan pelota ipintia, amarri nitze bastartute pelotazo omaba. Bai, pelotazo joda Gabilondok, eta nagaztetu bastartu bebitu. Amar kuadruen Eta bai, hormari itxatzita, beraz, hortik ez dago miraririk egiterik. Hori izan kuadro bitek irutik, bultzein irutia, hortik emoni bizako. Eskua sartzea ere, ez da erreza. Neikua. Hola, hormati datorren pelota bati. Beste atsedenaldi bat eskatu dute urdinek. Baina partidua aldapa gora jarri zaie. Partidua aldapa gora. Hori partidu guzi dugu, ikusten gabizen jokotik, Gabilondok errez gomini dugu. Mendili garra. Bai, agertu da. Azte duten da, Igandean lautordiko finalean egon zela ustu dut. Bai. Andri eta bizitzen zin. Gusto duzkero, hori beti zena... Bueno, bera ere pelotan jokatutakoa da. Bera ere pelotan jokatutakoa da, osea... Herriarteko txapelketa jokatu zuen Zaldibarrekin, ez da? Bai, Alcaraz jokatuko du. Bueno, Alcaraz ez. Ekipo bat... Maila berean ez. Maila berean ez. Ekipo berean bai. Gabilondok indartzu. Laskozek jaso. Gabilondok moztu orain. Alberdi bi hormetara, ondo. Baina orain honetan ez du Oskotz ustekabean harrapatu. Oskotz defensa nona da, Atzera, eskerrarekin zein eskumarekin oso ondo astintzen ari da pelota Gabilondo. Bai. Asko gustatzen ari zait atzelaria. Orain ez dut alarri Alberdi atzera, Alberdi beradoa eta eraman egin du. Ase pelota Gabilondo zabalean. Laskozek atzera, Alberdik eraman. Hau ez da hobea. Duen leku txarrin bastartezako. Ezin jo. Hirugarren tantoa urdinentzat. 30. Uste duzu berriro, aurreko pelotaka Oskozek, ondo atzeratu du, Alberdi hor defensan ari zen, baina hau ia ezinezkoa zen. Hormara sartu da. Hormara sartu da, jotako zazo egin da oso zailez. Goro batik garapetako baina egin, bera itxi izkero, bera. Bai. Botara jutoko, 10 metro batzero da junbirri behatzi. Hor eskua sartzeko orduan ere, bitan pentsatzea hobe. Atzamarren bat apurtu daiteke, gaizki jota. Bai, horma ostarren kontra hartuta. Urdinek aukeratutako pilota probatu du Jonen Alberdik eta Javier Oskoz ateratzera doa. Hortxe. Laskozek
Ez du gehiagi gozatu. Berriro urtasuneko atzelaria. Laskoz bera ondo, Atzelari polita da. Bai, kontra ez dugu ona eta... Orain, ies egin dio pelota horre, baina txapa gainean, txokoan Oskozek eta erne ibili da Gabirondo. Oskoz, berriro ere Gabirondo. Ja, el pelotiko. Oskoz, Alberdi, eta utz egin du, gaizki jo du pelota hori. Oso gaizki. Atzamar notzitzen gara nire asko dugu beti. Baina, Lazkoz ondo, Lazkoz egin jo atzek itxeituko. Atzela ez bizek ondo. Alberdi be, tantu batzuk onak ditu, beste erreala batzuk bai. Baina, bueno. Beren joku ditu. Julen Alberdik, 2021 Zizurkileko lauterdiko irabazi zuen. Zornotzako Master Kaiola ere bai, 2020an. Getariko txapelketa binaka gaur egun profesionaletan dabilen Martxel Iztuetarekin. Eta iaz, Lezamako txapelketa ere irabazi zuen atzelari berberarekin, Iztueta Tolorzarrarekin. Ze pelotaka da jo duen berriro ere Gabirondok. Laskoz, Gabirondo. Alberdi gondo, engainatu egin du, baina indarrik ez dio eman pelotari eta txapagainan egindakoa horrelakoak arriskutsuak izaten dira, gainera berak egin nahi izan du jokaldia. Bai, berak intenta egin jabitie, baina txapapera. Lehenengotan eta ziotzen aldek iztotzetaten oin urdinek hobetotxoa jokatzen hasi. Bai, 7-1 eta 10 eta 2 egon dira. Eta orain, 3 tanto egin dituzte, bata bestearen atzetik urdinek. Oskozek aterako du. Ordoa. Oso luzea. Bederatzi terditik jaso Gabirondo. Berriro ere berarentzat lana. Horrengo honetan eskerrez, gora! Egin duen bigarren utza. Den beste bat galdu du eskerrez Gabirondok. Zeite amar. Bai? Gero alde laburra. Hobeto jokatzen oin momentu honetan urdina jurik. Ero seguru, hobeto seguru. Tanto egin ez da behiten, bai galduz. Horriek partidua etete erabaki dute. Zein alditxo hartu. Eta urdinen bolada ona moztu. Hasieran esan dizuegu, txapelketa hau 36. ekitaldia betetzen ari dela urten. Eta hemen binaka txapeldun
hainbat pelotari ezagun izan dira, esate baterako Lejardi eta Azkarate, Ariz Navarreta bera ere bai, Azkaraterekin. Agirre eta Almandoz, Olaizola Lehena eta Apestegia, Esain eta Otxandorena, bikote osatuz. Eta azken urteotan, Zabala eta Oier Etxebarria, Zubizarreta eta Garmendia, Murua eta Morga Etxebarria, eta Murua eta Eskuza, Morga Etxebarria eta Eskuza, gaur egun profesional mailan dabiltza. 6 eta 10. Hortxe doa. Sakea ateratzera. Oskoz. Aides erantzun dio. Alberdik. Zabalera abiatu da. Tximista bezain askar. Alberdi. Baina pelota hori ez da atera. Berak nahi eta uste zuen lekura. Ez. Da... Ozkozek guritzen da lekuru ebez, bueno, holan ez da nien azartetetan zarretzen tanto egiten da. Etxako irten ajo bidan da. Erdira atera zaio, baina bere asmoa pelota hori gehiago zabaltzea zen. 7 eta 10. Sakeari erantzun hona eman dio Gabirondok. Alberdi. Oskozek atzera, Gabirondok ondo. Larri orain Gabirondo. Osta baina heldu eginda. Bi hormetako kaskarra egin du hor. Oskozek eta gero aurrelaria eta atzelaria bia joan dira pelota horren bila. Eta Oskozek utz. Ozkozek bera peste jakinamen zei tibudamen zen ipepen eta usabize pentsetan ondala eta zeninen koitu horma bize txoko jota. Meik eta zazko. Pentsat hori ez zuen egin nahi. Eta gero, hor Alberdik moztutako pelota horretara, bia joan dira. Gero bat abesti bilurre, bat abestia tope iteko eta bat abestia. Hormara sartu da pelota eta Laskozek ezin jaso. 11 eta 7. Zake oso luzea, baina barruan. Lascozen erantzun ona, txokoan utzi Aides eta txokoan bertan moztu Oskozek. Bigarrenez mozutako pelota hori hobea izan da, Oskozen aldetik. Gainera txost egin du. 8. Urdinentzat. Egin jako tanto bentzetu ingun. Bai. Luze moztu du hor. Eta ezker hormak eta zoruak bat egiten duten leku horretan txost egin du. Eta kito. Javier Oskoz. Lantzeko aurrelaria. Boleaz erantzun dio. Eskerra Aides orain eta ase tanto egin duen Zabalean bertan Alberdik. Dejada eginez. Justo, heldu. Dejada bizkor, da. Txapagan egin da bertan gantu. Oso ondo egin. Eki jugulago jugada batzu galdu, bai horren joku lentsi da, horre izile jo beste izkatu. Horrela ateratzen zaion bitartean, ondo. Bai, horrela ateratzen zaion bitartean, ondo. Tantoa, aparta izan da. Hor, esker gantxoa esen txarra, baina heldu eta Zabalean bertan txapagainekoa.
Hobeto egiterik ez dago, eta gainera, kanporanzko Bai, efektu kurpila bat. eman dio. Bai. Sake bikaina, eta hori ezin eraman. Sake ere oso ona. Bai, goitik, aire sartu uztaiten, da ero 10 kuadro nize behatzit irula nien bastartu. Hori tantu, erundebek, ezkerra irula ezekentzia ez da erreza. Lehenengo eruen. Ezinezkoa. Bai, Oso luzea izan da, zazpiaren inguruan egin du botea, eta behatzit erdi terdien, pasuen, bai, orman. orman sartu egin da pelota hori, eta Oso sake ona. bai. Aire hartu zin, botera duteko oso txat. Larri zen hori, osko zen pelotaka da, berak ere salto eta guzti egin du. Askozek eraman, barruan da. Oskoz. Abirondo. Laskoz. Alberdik erdi utz. Abirondoen pelotaka da Dotorea. Eta orain eskerrez, utz. Hirugarren utza. Azartu inbidiako eta oinuko irteako, gazti iran naulako defensako pelotetan da errez galdu. Bederatzi garrena urdinentzat. Ez zen bat ere erreza, Ez zan bat erreza. Oskozen sakea. Gabinondoren erantzuna. Esker gantxoa. Orain bolea. Eta Gabirondo erne. Sotamanos Alberdi. Erdi utz egin du hor Laskozek. Oskozek atzera. Eta utz Laskozek parkamena eskatu dio bere lagunari. Apur bat Oskozek berapen gaina egin jaute, pentsatu sartu bida Lazkozek, da apur bat itxitxo ondan peloti eite geratzenen orduan. Claro, horre, segundu luzik izeten dira. Horre apur bat atzagatuz gero heldu zi. 14 eta 9. Berriro ikusiko duzu, Tantu horretan gertatutakoa. Urtasun herriko Xoe Laskozen utza. Etiopian jaioa. Mutil hau. Julen Alberdi. Luze egia sakea. Baina berriro ateratzeko Eukera. bai, aukera dauka. Profesionaletan ez bezala. Profesionatu mailan bai. Leku batzutan, besta dutan ez, Segun ez zela nire duken Araudia. Araudia. Julen Alberdi. Eta Laskozek ezin jaso pelota hori. Luzei gatu da, engaina, uste dut ditu behin peloti, ondo jota besta etorri, Emuniko peloti ez da, izen da, bote laburtsu behin jau, eta atzera ikolokotu. Hori refekun
falti da. Dagoeneko Alberdik lausake sartu dizkio Laskozi. Eta hori luzea da. Berriro luzeegi. Antxeatzeko erritxin ondu, boti irein je fastartu. Bai, handik errebotea gertu dago. Bai, erroti gertu eta gero ozko zaide sartu daitzen ez dugura. Goitxi jobi horretako pa. Arazuk. Laskoz esan dugu ez dela pelotari astuna, oso harina dela 70 kilo, Alberdik oraindik pisu gutxiago dauka, 75 inguru. Apur bat txikiago ere bada. Laskoz, ondo, eskerrez. Hobeto oraindik Gabilondo, eta zer egin nahi izan du hor Laskozek? Nik eskuen aldemen askotik gude, ero horma bize joti izan intentuk hortik. Ez dut uste. Horma bize joti gudizien espadau, nik esango nuke sozelako laskuen. Olako pelotazu botateko. Ikus dezagun. Berak uste baino bote handiago eman dio, hori bai, apur bat gorputzera torre zaila pelota, baina oso postura celebrean jo du. Apur bat beren ganea etorro dalako igule, eskerreko hormara bota horretik. Amaseita bederatzi. Apur bat urreratu dira urdinak, baina berriro ere alde handi samarra lortu dute gorriek. Apur bat bolaretan doi partidua, Baina beti gorriak aurretik, Beti gorriak aurretik. Lehenengotan hartu da abantaila eta... Saspieta bat, 10-2, gero hor 10-6 hurbildu dira urdinak, baina berriro badoaz gorriak. Euren artean hitz egiten eta Julen Alberdi pelota noiz hartuko zain sake egiteko. Urdinek apur bat denpori emoti garen bai. Denpori emonda arnazia hartu eta hori manitzi badek. Sotomanos erantzun dio sakeari Oskozek. Agarra pelotazo. Bai hoixe. Emonda, Laskozek jaso eskerrez. Alberdi. Berriro lana atzelari nafarraren zat. Alberdiren esker gantxoa, dotorea, eraman Oskozek. Hor larri. Bi pelotari gorriak. Ez dira oso ondo konpondu egin. Boleaz erantzun dio Alberdik. Ontxe txartu. Hori eraman, osta, baina eraman, hau ez da hobea, jaso, Alberdi atzelari lanetan, eta defensa bikaina erakutsi. Orain Laskozen pelotaka da horri, Sotomanos erantzun dio Gabirondo, baina gora. Gabilondo golako gesto batzutan deko, trasi itzela, aletxabaleten. Aletxabaleta gaztetan da Gabilondoin. Mutil altu eta itxuro bateko. Bai, antza badauka. Eta elkorroren ere hartzen diota apur bat. Elkorro bino, aletxabaletan da nire. Ibilkeran da. Berriro ere
epaile nagusia eta urdinen botileroa edo aholkulariaren arteko tirabira ikusi dugu. Eske, lau deskantzu duk ez barotxa minitukuek. Da tanto guztiz da ez hasi partidu galtzen. Partidu ez denpori galtzen. Alberdik, sake hori gora bota du. Bueno, sake segindakoa da berez, baina sakatzailearen meritua baino errestatu duenaren akatsa gehiago izan da. Da Alberdin jeko bino gabi ondo dago peloto bitzen da. Ez da, oingun ez da rapo ondo sartu. 11-16. Txokoan bikain Alberdik. Lehenengo txokoan utzi du pelota Oskozek eta jokaldi berbera eginez erantzun dio. Bai, deja bizkorra, velocidadiaz, eta antzat efektu zuloruz tanto bi ametitu kategoriakuk. Pelota gatsa garrapot, debretan ametu. Hamazazpigarrena. Alberdi dabilde egiten danetik. Ona galdu bai, tantu gonak egin bai, bai, tanto batzuk oso onak egin ditu. Eskerraide batzuk, orain ikusi dugun hau ere bai, Zabalean egindako dejada ura ere bai, Oskozek aidez erantzun dio sakeari, orain zer egiten duen Alberdik, atzelariari utzi, honek ez du gehiegi gozatu, Laskoz, atzera Gabirondok, orain bai. Askoz, Oskoz, Larri Samar, Alberdik atzera. Gabirondo, Laskoz, Gabirondo berriro. Alberdi, zer nolako pelota eraman duen Laskozek. Eta gero bi hormetako hori kontrakantxara joan zaio Alberdiri. Baina berriro ikustea merezi du Laskozek jaso duen pelota horrek. Tantu birriten ingeiko dekala esan bihar, besti gametu. Beira, hor. Oso zaila izan da hor egin duena. Eta gero, Alberdiren asmoa ona zen, baina ez du klantxan sartu pelotakada hori. Amabit, amazazpi. Markagailu hori gaizki dago, 12garrena egin dute urdinek. Gabirondo, Oskoz, Alberdi, Sotamanos, bikain, Oskoz, Gabirondok jaso. Gustura motza baiako. Bai, gustura bai, baina taileturik espalu pelotalekoak berriz eraino. Bai.
18 eta 12, urdinek nahi bai, Bai, alegin baina- iten da biz, urdine bestaz iztera, baina ezin. Julen Alberdiren sakea. Lasko sekondo eraman du. Berriro ere, asko gozatu du pilotaka horretan Gabirondok. Alberdi, Oskotz, Alberdi, eta aurrelari Nafarraren arteko lehia ikusi dugu hor, atzeratzea erabaki du Zizurkildarrak. Gabirondo, Laskoz, Alberdi, eta Oskoz. Berriro ere bastartu egin zaio. Lehera orain tanto batzuk ere gauza bera gertatu zaio Gabirondori eta utz egin du. Bai, egin bebastartun zaio eta ezin edun. Behartuta egindako utza da, hori aitortu beharra dago, ez da sekulako utza izan. Ez da izan, izan da ondo bastartiko peloti urdinen da. Bai. Pelota zona, ondo bastartuta. Javier Oskoz, botilerorekin hitz egiten. Eta behin bitartean, horriak aurkariek atera behar duten pilota probatzen. Pelota motela eta otzoin. A ver. Oskozen sakea. Gabirondo jaso. Laskoz. Gabirondo berriro. Eharra pelota zu Gabilondoko, Bai. Eta Laskozen erantzuna ere Bai, ona. oso ona. Bote lasterrean jaso Oskozek. Gabirondo gatzera. Laskoz. Gabirondo. Eharra pelota. Bai. Bikaina, errebotera dori. Errebotera besoa sartzeko eta lusatzeko modurik ere ez du izan Laskozek. Lehenengo peloti sartu da errebotera, bai emonda etorro da, zen izan du bidin datorla, emonda datorla. Errebotera Gabirondok. Hortxe. Bai, Hor ez dago zer eginik. ez da eginik.
Beste pelota baten bila gorriak. Oin aldatu da, atzenengo tantu da. Urdinek etaiko peloti zen da. Alberdiren sakea. Oso luzea, Mamarra gainditu egin du. Berriro atera beharko du. Hemengo kinilak zer izaten dira, emaitza asmatzera? Bueno. Ikusiko dugu, zeinek asmatzen du. Bueno, tantu gine baduz, urren daunak. Bai, Eta partidu erdikoak ere bai? erdiku empate badu, erabakitzeko zeinek. Ondo dago. Gabirondoren pelotaka da, zoragarria berriro ere. Eta baztertu egin zaio Laskosi, baina eraman egin du. Oso ondo, Laskos osko. bi atzelariak. Bi atzelarik oso ondo. Gabirondo gehiago astintzen ari da pelota. Bai, besti defensan ondo, Bai. Hortxe Gabirondo zain, Oskozek zer egin behar duen igarri egin dio. Orain Alberdi. Laskoz oso ondo, eskerka da dotorea. Eskerrez erantzun dio Gazteluko atzelariak ere, eta tantoa orain. Eskerraidez, txokoan pelota hori dotore utzi du Oskozek. 14. Hemen bezarriken pastan dana. Besti egitaiko pelotia zitzen da, betantu da. Pelota berberarekin jarraitzea da logikoena. Bai. Lehen be urdinek etaiko pelotia, gorrezekin jabe tantu. Gorrezek eta eurena eta urdinekin tantu. Hamalau eta 19. Aldea handiagoa izan dute. Gorriek. 16 eta 9 egon dira, zazpitantoko aldearekin. Oskotzen sakea. Eskerraidez erantzun dio Alberdik. Pelotaka da ederra berriro ere Gabirondok eta berak eskatu gainera. Bai, lehen bebera sartu dugu pelotia berrotera eta gero eurek aldatu da pelotia. Alberdi. Laskoz, atzera. Oskozek pilotako eskerraidea, atzetik etorri eta heldu eginda, baina ez dakit, eskerra beldurrez esote duen sartu hor. Eskerra bilurrez, ero makurtzeko bilurre, ero oso zerbait zozerrena zer aukida. Osgarren tantua izan da urdinentzat. Partidu bastante zeman temporadik hartu duz. Bez? Ordu bete bat horri bilko dira, Bai, hor nun bait. Apurua gutxiago behar bada. Lauterdikoa bizkor joan da, ordu erdi inguruan. Bai, lauterdikoa 10 eta... 10etarako bukatu da. Bostien. Apurua lehenago esango nuke. Ordu erdi inguruan amaitu da. Hortxe ikusi duzu, Oskozek bototako zirrista, txapagainikoa, eta
Gabirondo zurri bili da, atzetik aurrera etorri da. Heldu da, baina... Gero makurtu ez, bidan Hori. Mutil handia da izan ere. Bai, jiminik atzetik aurrera jundan makurtzi ere. Ez da inerreza. Aurten Irunen eta Bergaran izan da txapeldun, Arkaitz Gabirondo. Damianorekin. Lehenengo partiduan ikusi dugun Damianorekin, bidati baten behintzat. Oskozen sakea. Sotamanos erantzun dio Alberdik, txokoan utzi Oskozek. Mostu orain Laskozek. Oskoz, txokoan Alberdi eta ezin. Zabaleran zabiatuta zegoen eta... Bai, apur bat zabale duzkoizu indonda eta gero bulta beste aldera etortia. Luze. Azkenerako kinilak egin dituzten arrazoi, egon beharko digu behar bada. Bai, ez da, hain alde hendik ez da. Aspaldiko tarterik txikiena dago markagailuan. Hortxe, eskerrerantz oso ondo moztu du pilota hori. Oskozek. Sake ona eta erantzuna ere bai. Alberdi, txokoan bertan utzi dio pelota. Gabirondo. Atzera. Eskerra oso ondo, Bai. Bi eskuekin ezin hobeto jotzen du pelota Gabirondo. Eta orain moztu. Eta tarteka mozture egiten du, ez da atzelari askok egiten duten kontua, hor ezin gure kamaralaria bertan eta oso gutxigatik ez da heldu, Ez, justu. Hor trabarik izan espalu seguru asko pelotari eramango zuen, Bai. Tanto honek balio haundia zeukan, batera erori edo bestera erori. Hombre, 17 edo 16. Bai. Hortzi duzu, ezin izan du behar da moduan gorputza jarri pelota eramateko. Kamara eta kamaralaria bertan zituelako. Alberdiren sakea, asatzen utzi dio Oskozek eta... 5 zentimetro barrun zen bate pasaitzen da, egin jabena. Bai. Aurrelari nafarra sartu estedin, oso luze ateratzen ari da. Jonen Alberdi eta horregatik pasa batzuk egin ditu. Aurrelari sartu zuten da, batzela ditzean behatzi jarritzena harrimetako pelotia. Handik edun bida, Bai. Alberdi, atera du. Gabirondori laga dio. Baina pelota zegoen. Hori. Alberdi atzelari zeitzik, gero bera sartu. Ondo Oskoz, baita Alberdi ere, eta orain lana Gabirondorentzat. Ona, barruan. Laskoz. Gabirondo, hori gatza.
Eta Laskozek utz egin du 21 garrena gorrientzat. Ez dakit eskuin esku hori oso santu daukan. Ez, ian lehenana morma bota da bena papuru bat, bai, partidu horrein jabe, Bai. Esku ondo ukiz da, beholago partidu ikiz da, erreza. Ondo ukita ere. Ondo ukiz jabe. 21-16. Eta badirudi gorriek egingo dutela aurrera Zaldibarko Olazar txapelketa honetan. Ondo Oskoz. Gabirondoren eskerka da, oraingo honetan ere, hori ez dago eramaterik, Partidua horren beste amaitu da. Laskozek pelota eramateko ahalegina egin du, baina kamera eta kamaralaria bertan zituen eta ezinezkoa gertatu zaio. Eta 26 eta partidu honetan maila bikaina eman duen Gabirondorrekin hitz egiteko aukera izango dugu. Hemen dago. Lehenengo eta behin, zorionak egindako partidagatik. Eskerrik asko. Ondo astindu duzu gaur pelota, Eskerrik asko. Egia esan gaur, zagit, pixkat, txispa gutxixo egino, gaur junez gutxixo faiatzea. Aurreko partiunta pixka geixo faiatu nun, eta gaur esan, geixo asko goga bere bintzat ez galtzea, eta bentsa irazi dugu, kostatzea dugu, baina irazi dugu. Hasieran hartu duzu aurrea, hor bost bat antuko aldea, 7 bat, 10 eta 2 ere bai, tarte haundi samarrak, gero hurbildu egin zaizkizu, Bai, partio luze izan da. Jokuz ez, baina bestela paroi asko eta ez zait luze izan da. Eta hoi, irazten gute ginen, boltatzen ziren, eta hoxe. Bentsa azkeneko tramon esmatu dut, eta guztua. Eta suerte pitin bat ere izan duzu, bi pelota beste atzelariak eraman ezin da utzi dituelako, kamera aurkitu duelako tartea. Bai, nahi gara izan da, Horta entzaren ezun, eta, bai. Horra ere bota egin behar da, Bai. Entzat, ondo. Errebote bat ere jo duzu? Bai, hortxe biliko zen, bai. Bat joet eta, pelota ere igual bizitxoa zanta. Ondo harrapateu, bai. Txapelketa honetan aurrera. Urrengo egunetan edo asteetan beste partidurik? Soroako txapelketa, gehozean, zure herrin. Dezaman? Oidek, julen egin, eta bai, bioik, ustet bai. Ondo. Zaindu, eta ea ze maila ematen duzun bai hemen eta bai Soroa eta Lezamako txapelketetan. Idek, eskerrik asko. Venga, Vale. horrein. Enrique, gaurkoaren laburpena egitea tokatzen zaigu. Lauterdian, Amianoren erakustaldia, esango dugu, oso ondo ibili da. Bai. Maila bikaina, eta gaurko moduan badabil, favoritoen artean sartu behar da. Favoritoen artean dau, kontra dezuk ikutu, Zeintzuk esate baterako? Zuzera antolatzailea eta zu jakingo duzu horren berri? Irribarria eta beste etxea semifinaletan dauz, hirugarrena Amiano, da laugarrena, ero Etxebarria, ero Egirun. Osea, bueno. Ez dago, kinelia hileik... Ez dago errez. Ez dago errez, jakiti ez, zeineketako da ben, onino. Eta Minagako partidua? Minagako partidua, ikusteko onda urten dau. Da, Nafarrak segurure gaiza izendi, bai emon gaiza Gabilondok gaiza emotez eta Gabilondok tantu gaiza domini eta izin dut, azkenien ametu dago. Ikusiko dugu segertatzen den, datorren astean, gogoratu,
ostegunen izan beharrean, asteazkenean, egoaztenean izango direla partiduak eta ordu bete lehenago, 9:30 ez, 8:30. Gure aldetik, besterik ez, datorren astera arte, ondo ibili. Gabon.